guztioi. Arratsaldeon eta ongi etorri astelehen arratsaldeko Radio 20 Gazteen irratira. Gaurkoan ordenagailuak dituen arriskui buruz hitz egingo dugu. Zera, 20aren historia berri hau polemika asko sortzen denari buruz hitz egingo dugu. Eta hasteko, gaurko gonbidatua aurkeztuko dizugu. Hona hemen zuekin 20aren egia. Zarin dintzen famatua. 20arekin dagoen polemikari buruz hitz egingo diguna. Arratsaldeon zarin dintzen, zer moduz bidaia? Ondo, bai, nekagarria suertatu zait, baina pixka bat aztoratuta nago 20arekin. Zergatik ba? Gero eta jende gutxiago errespetatzen duelako 20aren arauak. Eta nola bururatu zitzaizun 20a sortzea? Ba, etxean nengoen, eta pentsatu nuen nire aspaldiko lagun batekin komunikatu nahi nuela. Eta hori dela eta 20a sortzea hasi nintzen. Menu, hau oso interesgarria jartzen ari da, baina jarraitu aurretik deiba daukagu, ez da ala, baina? Bai, hala da. 20arekin txundituta dagoen 15 urteko gazte batekin hitz egingo dugu gaurkoan. Rin. Kaixo guztioi! Bai, kaixo, ondo etorria Radio 20 Gazteen irratira. Beno, hasteko zure zer iruditzen zaizu 20aren historia hau? Niri ikaragarria iruditzen zait. Argazkiak ikusi, lagunekin hitz egin, denetarik egin daiteke. Ikusten, gazteak txundituta daude 20arekin. Eta orain, kentzen saiatu nahian dabiltza politikariak. Arranopola. Baina, ikusi duzu zer polemika sortu duen Marta del Castillo delakoarekin? Baina hori bere errua izan zen. 20a ondo erabiltzen ezekielako, eta gainera mutilorrekin konfidantza gehiagia hartzeagatik ere gertatu zitzaion. Hori egia da eta. Gainera, movida asko izan ditut kontu horren ondorio. Ozta lortu nuen 20a ezkentzea. Beno, hau oso bero gartzen ari da. Uste eta agurtzeko ordua heldu dela da. Bai, agur. Orain, jarraitu baino lehen iragarki batzu. Mutil guztia konkistatu nahi badituzu, ondo usaindu nahi baduzu. Eskuratu Dolce & Gabbanaren fragantzia berreria. Oinezker, institutoko neskatxariko berena izango zara. Eskuratu perfumerenda hurbilenekoan. Gainera, azaroaren 25 baino lehen erosten baduzu, rimel bat eta berriak margotzeko arkatza eskura izango dituzu doan. Eskuratu ezazu gabonetarako opario berena. Neguko festetan ez dina falta zure falta berria. Sentsazio berri hau daukazu eskuragarri edozen supermerkatutan. Orain, gainera, litro terdi boti bat erosiz, 20% doanik da. Eta 6 boti erosiz gero, batia total izango duzu. Atxeden txiki baten ondoren, berriro daukagu hemen zarin deltzen. Beno, dentzen, zer daukago eskuragarri 20an? Ba, 20an gauza desberdin asko daude. Adibidez, argazkiak, bideoak, baina kontu handia izan behar duzu. Esan dezakego arrakasta handia duela. Nola lortu duzu hainbeste jende 20 ezagutzea? Ba, hori zaila izan da, baina usuario gehienak jendeari entzuten egin dira, eta 20a zutenek bere lagunei gonbidatu diete. Horrela, gero eta jende gehiago sartu da. Beno, gaurkoz irratsaioa bukatu zaigu. Bihar bueltatuko gara beste gonbidatu berezi batekin. Bihar arte, eta ez utz egin biharko Radio 20 Gazteen irratsaioa.